Bueno, jara, si azkena entrenamendua Tenerife nola da eluda taldea? Ba, bueno, goiz pixkat gogorra izan da, ez, bidaiakin eta ba horren goiz jaikita, baina, bueno, iritsi geha, entrenatu dugu eta ba, biharko sensazio honekin gaude. Eta biharko etxaila gogorra, ez? Bai, asko kostatzen zaigun taldea eta zelaia da, baina bueno, bihar beste aukera daukagu partidu mate egiteko eta hiru puntuak eskuratzeko eta hortan saiatuko gea. Eta koaron egongo da, aber garaipena lortzeko? Ba, nik uste oinarrizkoena ba, ondo defenditza dela, solido egotea defentsiboki, ez? Zelaiko linea guztitan eta gero ba, bigarren jokaldiak eta irabaztea eta ditugun ba, aukerak aprobetxatzea.